amaika pasatzea. Gerzulte ezina da maitasunak eder bihurtzen duela itxuzi dena, eta bikain behurtzen akastuna. Osasuna ematen du maitagaia, gotzatzen denean baina bi, modutan jo eta hauzen zaitu. Edo maitea zeru gainatu ezin duzulako edo ura ultzen duzulako. Eta horrek kostu arantxia ekar lazeke. Daintasuna goltzeko merituak egitea. Erizku hori hartzen du maite nintzen denak. Zinar zaretzen digute maitasuna eta zorionak eskutik eldatu doazela eta ala da uneka. Lotuago daude dudarik ez maitasuna eta nahi gabea. Maitasunak huts egiten du gehiegi eskatzen zaionean. Izango didazu maitasuna gugaren.